Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorri otsailaren azkenengo saiora. Otsailak 28 dugu gaurkoa eta osteguna denez, gaur parlamentariak edo haien iritziak izango ditugu. Aste honetan apirilaren 28rako deitu diren hauteskundei buruz galdetu diegu, eta esan bezala gero haien tartean ikusiko dugu zenolako iritziak edo zer pentsatzen duten horren inguruan, zenolako aurreikuspenak dituzten. Horretaz gain, gaurkoan elkarrizketa bat izango dugu. ESK sindikatutik Iratxe Alvarez etorriko da eta gertu dagoen martxoaren 8ari buruz arituko gara berarekin. Ze nolako greba deitu den aurten eta ere ze nolako erantzuna izango duen espero duten ESKtik. Baita gainontzeko sindikatuetatik eta gogoratu dezagun hau ez dela arazo bat bakarrik lan eremuan ematen dena, baizik eta esparru ezberdinetan. Izan ere, greba hau plantole-lopean alor ezberdinetan etenaldiak egitera deitzen du. Orduan, esan bezala, gero horri buruz hitz egingo dugu. Eta honetaz gain, atzo, asteazkenero egiten den moduan, Antsoainen izan ginen, ez asteazkenero joaten garelako, baizik eta asteazkenero Antsoainen, Larraizko tabernan, topaketak egiten dira bertako produktuen trukaketa egiteko. Emari erlauntzari buruz ari gara, eta gehiago jakin nahi baldin baduzue, gero eskainiko dizuegun erreportaitxoarekin aukera izango duzue. Orain has gaitezen gaurko efemerideekin. 1854 urteko otsailaren 28an, Madrilgo gurutzearen antzokian, Jose Zorrilla poeta eta dramagilearen Don Juan Tenorio obra famatua estreinatu zen. 2002an bestalde, 1878tik erabilitako pezeta txanponari agur esan genion. Arratsaldeon, Iruñeko udalak sormen artistikoko proiektuen 3. lehiaketa deitu du. 3.000 euroko 10 sari emango dira. Atzotik otsailaren 27tik martxoaren 2 arte, Kondestable Jauregiak aurreko edizioan saritutako proiektuen edo lanen sortzaileekin 4 saio hartuko ditu. Gaur iazko kontuen betetze maila eta Iruñeko udal sektore publikoaren egoera ekonomikoa ezagutarazi dira. Nabik LGTBI+ berdintasunerako atal berri bat hartuko du bere barne. Nafarroako gobernuak 5 milioi baino gehiago bideratuko ditu Tasubin S.A. eta elkarkide enpresetara. Konpainiek 3,3 eta 1,8 milioi jasoko dituzte, zentro okupazionaletarako euren proiektuetan inbertitzeko. Ikasleen kanporaketei gizarte alternatibak bilatu nahian udalak eta gobernuak kanpolana programa Iparralde Institutuan garatuko dute. Udaltzaingoak gazte hauek beste esparruetan aritzeko aukera kudeatuko du. 2018an Iruñeko udalak emakumearen arretarako eskaintzen duen zerbitzuaren barne 254 kasu berri hartu zituen. Gaur otsailak 28 interprete gazteen zikloaren 4. kontzertua eskainiko da. Emanaldia Fernando Rematxa auditorioan izango da arratsaldeko 7:30 doako sarrerarekin. Egin dezagun aurrera egunkarietako azalekin, lehendabizi Diario de Navarra. Lerroburu nagusian hurrengoa irakurri daiteke. Nafar enpresariek tratu fiskal hobea eta administrazio azkarragoa eskatzen diete alderdiei. Azaleko irudian Rajoy epaitegian ageri da. Azpian hau jarri dute. Rajoy 2. Behin eta berriz Puigdemont ohartarazi genuen.
Diario de Notiziaseri dagokionez, titular nagusian hau dago. Etxebizitzaren gaineko estatu dekretu batek, Nafarroak espekulazioa kontrolatzea ahalbidetuko du. Azaleko argazkiak Rajoy Kataluniako auzian erakusten du Rajoyk, Soraiak eta Montorok politikari katalanen kontrako salaketak desmuntatzen dituzte euren adierazpenetan izenburupean. Gara egunkariko titular nagusian, Defentsek urriaren 1 aurrean Rajoyren gobernuak izandako jarrera agerian uzten dute. Azaleko argazkiak berri horri egiten dio erreferentzia, bertan Mariano Rajoy ageri bai da. Bukatzeko hedabide euskaldunekin, hedabide euskaldunetan, hau daukagu hasteko Berria egunkarian, beroa eta suteak non nahi, esaten du lehendabiziko albiste batek. Hor Aralar ikusten da sute batekin. Ondoan Mariano Rajoy ageri da, erru guztia Generalitateak izenburuarekin. Alboan ezkerrean gainontzeko edukiak. Euskal Herria atalean Espainiak zerrendan lehenak jarritako 7 transferentziak bozen aurretik nahi ditu Jaurlaritzak. Azpian ekonomiari dagokionez, KAF, Euskariak enplegua baino bizkorrago, izenburua daraman Berria. Horren azpian martxoaren 3ko auzia NBN salatuko dute, Espainian justiziak ateak itxita dauzkala iritzita. Kirolaren arloan Espainiako saskibaloi kopa, aukera guztiak zukutu nahi dituzte Gernikak, IDKak eta Araskik. Alboan beste 3 berri, erlojupeko batekin hasiko da itzulia 1977tik aurreneko aldiz futbitoaren lehia estutzeko. Kirola alde batera utziz, kulturari dagokionez, Janot mintegia musikariaren esaldi bat daukagu. Ez dut nahi mosal zerbait itxia izatea. Agian ni bakarrik azalduko naiz, agian 6 joango gara. Eta amaitzeko bizigiro atalean, neguko jairik bizienei oska. Inauteriei erreferentzia egiten dio. Euskal Herri Erratiko webgunearekin bukatuko dugu. 1 hektarea erre dira Goizuetako sutean, dio lehendabiziko Berriak, eta alboan emakumearen Pasa gaitezen Iruin herriko agendara. Martxoaren 3 arte Iruña eta Barañengo taberna ezberdinetan, ogitarteko txikien eta arkakusuen bigarren txapelketaren baitan, dastaketak eskainiko dira, bakoitzak 3,50 euro balio du. Gaur eta igandera arte, bestalde Baluarte jauregian, Estok eta Iruñeko merkataritzaren 13. azoka eskainiko da. Horretaz gain, gaur arratsaldeko 7:00 Hiru Errege hotelean eta Jazz and Music Experience zikloaren barne, Perversiones Intimas musika taldeak kontzertu bat eskainiko du, sarrera doakoa. Bukatzeko, gaur arratsaldeko 8:00 Gaiarre antzokian, Pintame lana edo antzez lana taularatuko da, sarrera 8 eurokoa da. Gaur zerua tarteka lainotxo egongo da erdi mailako lainoekin eta goi lainoekin, ipar haizea nagusi, temperatura maksimoak jaitsiko dira. Ostiralean eguzkitsu egongo da, gauean lainoak ugarituz joango dira, arratsaldean ipar haizea bizia ibiliko da. Temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira, maksimoetan aldaketarik ez edo zeozer igoko dira. Baliteke izotza egitea.
asteko berrien txanda. Hasteko Oltzako zendeara joango gara. Martxoaren 2an larunbatarekin aste honetan inauteriak Oltzako zendeara ailegatuko dira. Arratsaldeko 5 aurrera aurrendako lantegiak edo tailerrak eskainiko dira globoflexia edota aurpegi margoketak burutuz. Ondoren kalejira bati paso emateko. Horretaz gain jarduera gehiago izango dira, besteak beste pintxopotea, txokolate jana, diskofesta eta mozorro lehiaketa edo txapelketa bat. Programa osoa udal web orrian zintzilikatu eginda, interesatuek hura kontsultatu dezaten. Oltzako zendea alde batera utziz, noainen hau daukagu. Martxoaren 8an emakumezkoaren eskubideak aldarrikatzeko egun edo jardunaldi horretan noainen ekintza ugari egingo dira. Orain inoiz baino gehiago bultzada feminista atzera pausorik ez lemapean, noain herria kausara batu da edo batuko da Nafarroa osoko auzo herri eta beste hainbat hiri bezala. Leku bakoitzak autonomia du jarduera edo ekintza ezberdinak egiteko edo programatzeko, baina guztiek amankomuneko helburu edo xede batekin, horrekin, genero berdintasunaren alde aritzea. Hori da guztia noaini dagokionez. Bukatzeko goazen Iruñea hirira. Iruñeko udalak konpostaje komunitarioko 2 puntu ipiniko ditu Sanduzelai auzoan. Bat Zibiboxaren ondoan eta bestea ikastetxe publikotik hurbil. Bizi lagunen eskaerei erantzunez, hiriak Iruñeak horrelako 8 espazio konpostaje puntu izango ditu. Momentu hauetan Sanduzelai auzoan 3 daude. Beste bat Mendebaldean eta 5. bat Santa Ana plazan. Eta beste bat gehiago Gurbindo etxean. Gai gehiago, Iruñari dagokionez. Otsailaren azkenengo aste honetan sute bat gertatu da hirian. Hilabete honetan otsailean eman den 4. Kotxe batek jasandu Donibane auzoko Martin Azpilicueta kalean, aire librean. Suhiltzaileak lekura gerturatu ziren eta egoera kontrolatzea lortu egin zen. Ez dira zauriturik izan, bai ordea kalte materialak. Amaitzeko Iruñerriko albisteekin eta Iruñea hiriko berriekin, gaur Iruñea heriotza baten berriarekin esnatu da. Javier Eskubi zinegotzi ohia 73 urtekin zendu da. Ezker Abertzaleko militanteak 2006ko txupinazoa jaurti zuen bake prozesua eta eztabaidaren alde. Ogibidez medikua eta Irrintzi Peñaren bazkide 2007an politika utzi zuen. Gaur osteguna da, atzo asteazkena, Larraizko tabernara gerturatu ginen, bertan asteazkenero Emari Erlauntzak jakien trukaketa gauzatzen duelako. Gehiago jakine baldin bat duzue, oraintxe bertan jarraian reportaitxo bat eskainiko dizuegu. Eta hortik parlamentura joango gara, parlamentariekin egon garelako gaur, eta aste honetan, apirilaren 28an emango diren hauteskunde edo deitu diren hauteskundei buruz galdetu diegu. Eta esan bezala, oraintxe bertan jakingo dugu zeintzuk diren haien iritziak.
Jamendo.com. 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 Kaixo, Iker Etxebeste naiz, eta Rock and Roll fabrikakoa, artisau garagardo egiten dugu, 3 urte makizkiu garagardo egiten, barainaien, eta honetan hona etorria. Kolmena, pixka gure garagardoa aurkeztea, eta jendeak proba dezan artisau garagardoa. Eta ongi joaten ari da? Bai, pixkenaka, burruka, dena bezala, baina, esan oso guztua, eta jendeak gero eta, gehiago sartzen nahi da mundu honetan, gero eta gehiago gauza berri probatzen, eta esan, guztua, egiten duenakin guztua. Jamendo.com. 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 Lander Fernandez Arroyo naiz, eta hau Emari erlauntza da, erlauntza dugu, eta salmenta zuzeneko topaketa sustatzen dugu edo. Eta hemen nahi duguna da, badaukagu ekoizle batzuk eta konsumidorea, eta ekoizle eta konsumidorearen arteko elkar ulerketa edo tukaketa egotea nahi dugu, edo sustatzen dugu. Nola funtzionatzen du internetearen bidez egiten dira eskakizunak, ez edo nola? Bai, zuk erregistratzen zara erlauntzaren webgunean, gero webgunearen barruan badaukazu produktuak aukeratzeko aukera, esan genezake, eta gero, asteazkenero biltzen gara hemen, arratsaldeko serietatik zazpitara bitarte, eta ekoizleak eta konsumitzaileen arteko kartrukaketa edo ematen da. Eta hilabetero edo astero? Astero, asteazkenero, hori da. Asteazkenetan serietatik zazpitara. Eta helburuak edo zein da zuen berezitasuna, zer daukate produktu hauek? Azkenean gertuko produktuak dira, gertutasuna bilatzen dugu, ekoizlea eta gure arteko artean egotea distantzia asko, iaia guztia ez da dena, baina iaia guztia ekologikoa da, eta oso gozoa dago, jakia. Hau Nafarroan lehendabizikoa da, baina ez da bakarra beste erkidego batzuetan badago, ez? Bai, estatu Espainiarrean badira uste dut 600 bat edo, eta 50 inguru irekitzeko eran daude. Eta ez dakit, Bilbon beste 3 daude, Gazezen bat dago, Donostin beste 2 daude, hemen Nafarroan gu gara lehendabizikoa, oraintxe bertan ireki berria da azkenean Zaragozan beste bat, Bartzelonan ugari daude, Madrilen ere, ez dakit. Hau da modelo bat, Frantzian eman zela, 70-80 hamarkada inguru, gutxi gora bera, eta salmenta zuzeneko historia bat izan zen. Zuzeneko topaketa egiten da, esan bezala, ez? Hoi da. Eta horretaz gain dastaketak eskaintzen dituzue? Bai, hasi gara dastaketak egiten, azkenean produktuak ezagutzeko aukera eukitzeko, ukaiteko, ez dago besterik, azkenean dastatu eta probatu. Eta orduan jenteak edo hemen
erregistratzen den orok, edo nahi duen orok, dastatu dezake nolakoak diren produktuak. Jamendo.com. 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 Sánchez presidentea zentsura mozio baten ondoren atera zaen presidente, eta gure ustez ez du jakin izan presidentzia hori gidatzen edo moldatzen. Egia da, inolako programari gabe atera zela presidente, eta hori bere kontra zijoan. Guztiz alderantziz egin genuen Nafarroan. Nafarroan akordio programatiko bat sinatu genuen, eta akordio horri esker gobernua mantendu eginda 4 urte hauetan. Eta nik uste dut esan beharra dagoela, Nafarroan gobernu tinko eta finko bat izan dugun bitartean, Espainian, ez dakitzen bat gobernu egon diren, zoritxarrez, interlokutorerik izan ez dugulako Nafarroan. Hain baino gehiagotan esan dugu, sozialisten gobernuak keinuetatik haratago, benetan egiturazko aldaketa gutxi egin du. 8 hilabetek aukera eman lezakete, egun oraindik ere indarrean dagoen, bai Mozal legea indargabetzeko prozedurari ekiteko, edo LOMCE indargabetzeko prozedurari ekiteko, eta Alderdi Popularraren azken gobernuek azken urteotan ezarri dituzten eskubide urraketak eta eskubide murrizketa horiek atzera botatzeko. Eta egia esateko, keinu asko, eta bestelako politika egiteko irudikapen edo ilusio hori ezarri nahi izatea, baina benetan estadua bera demokratizatzeko eta egiturazko aldaketak esartzeko borondate gutxi. Bai, guk geroa baikok nahiago genuen noski aurrera kontu hauek aurrera ateratzea. Zergatik, horrek nolabait finkatzen zuelako Espainian gobernu bat, eta gobernu horrekin adostasunetara edo desadostasunetara iristeko aukera ematen zigun. Aurrekontuak Katalunia bizi den egoera triste, latz eta larriarekin lotu egin dute batzuk eta ez dituzte aurrekontuak onartu. Guretzat pena izan da. Askoz nahiago izango genuen aurrekontuak aurrera ateratzea eta politika maiuskulaz egiten jarraitzea. Baina bide hori moztu egin zen, ez bakarrik aurrekontuak onartu ez zirelako, baizik eta Sánchez presidenteak berak horrela erabaki zuelako. Gure ustez, irauntzezakeen gobernuak naiz eta aurrekonturik ez izan. Egun hauetan asko entzun dugu, aurrekontu sozialenak omen ziren hoien inguruan, eta EH Bilduk kontrako boza ematearen inguruan ere. Nik uste, benetan Pedro Sánchezek berak eta alderdi sozialistak benetan ez zeukatela asmo irmorik aurrekontu horiek aurrera atera zitezen, eta bere taktikoki jokatu dute. Gobernu batek benetako asmorik baldin badauka, aurrekontu batzuk atera daitezen,
botoa eskatzen dien hoiekin guztiekin eseri egiten da. Eseri egiten da eta saiatzen da hori lortzen. Eta hori ez du egin, EH Bildurekin adibidez, hori ez du egin. Eta bestetik hemen jokaldi politikoan aurrekontu batzuk onartzea edo onartzea, baino askoz ere gauza importanteago bat ari da gertatzen. Gobernu oso bat, Kataluniako gobernu osoa, erakunde zibiletako ordezkariak ari dira epaituak izaten. Izugarrizko farsa batean, izugarrizko eskaera fiskalekin, eta horiek aurrekontu batzuk atera nahi izatea, zuk gehiengoa bazenu bezala, beste batzuen mende zaudenean, eta jokaldi hori, eta benetan oso larria delako, aurrekontuei baietz esan, halako kontestu batean, beraiek ere bazekiten oso komplikatua zela. Eta beraz, Kataluniakoak izan du zer esanik bai, baina ez bakarrik katalanentzat, baizik eta beste batzuek ere pentsatzen dugu, joko hori askoz haratago zijoala, eta benetan hemen jokoan dagoena ez dela aurrekontuak atera ala ez, baizik eta benetan estadu espainolean demokrazia bera dagoelako lokan, eta horri heldu behar zaiola. Gure ustez, datozen hauteskunde generalak oso garrantzitsuak dira. Arlo askotan, eskuineko alderdiek alde batetik, denek hitz egin dute autogobernuaren kontra, foruen kontra, eta horrek kezkatu egiten gaitu guztiz. Eta bestalde baita ere, Kataluniarekiko ere, 155. artikulua aipatzen ari dira, non Kataluniako autogobernua guztiz murriztu dezaketen. Beraz, gure ustez, gero abaiden ustez, garrantzitsua litzateke, Nafarroan lortutako aldaketaren aldeko gehiengoa Madrilen egotea, autogobernu soziala defendatzeko. Ikusiko dugu, beste indarrek zer esaten duten, orain egia da, orain arte ez digutela baietz borobilik eman, ez da ere ezezko borobilik. Beraz, guk aukera hori lantzen jarraituko dugu, guztiz garrantzitsua delako, ez bakarrik Nafarroarentzat, baizik eta estatuko nazio eta herri guztientzat. Garbi dago, Espainiako hauteskundeak deitzea, guk espero genuen, eta hori Pedro Sánchezen eta alderdi sozialistaren erabakia izan da, taktikoki iruditzen zailelako, beraien onuran izango dela. Garbi dago, beste aldean zer egon daitekeen, ezta? Hiru eskuinek bultzatzen duten bidea, arriskutsua da, baina horre alderdi sozialistak bere burua nolabaiteko dike moduan salduko du, eta egia esan aurreko hauteskundetan bezala oso polarizatua izango dela hor ikusten da. Eredu territoriala eta Espainiar estatuaren krisi sakona agerian geratuko da, eta guk EH Bildu gisa garbi daukaguna da, hirugarren espazio batek etorkizuna daukala. Eta hirugarren espazio hori da, paretik kendu nahi duten burujabetzaren aldeko, erabakitze eskubidearen aldeko, autodeterminazio eskubidearen aldeko eta estadurik gabeko nazioen autua horregotea. Eta nik uste hirugarren espazio hori polarizazio horretan importante izango dela, erabaki horra izan daitekeela, eta hori izango da EH Bilduk bultzatuko duen bidea. Hemen kontua ez da alderdi, estatu mailako alderdi handiek egingo dutena, hemen involuzio bat badago. Izan daiteke handiagoa eskuinek gehiengo absolutua irabazten baldin badute, edo izan daiteke, kaloria gutxiagokoa nahi baldin badugu, alderdi sozialistak Ciudadanosekin nolabaiteko hitzarmenik edo egiten baldin badu. Baina hor, burujabetzaren aldekook, soberanistok, ezkerrekok eta republikazaleok izan gaitezke benetan, balantza alde batera eraman dezakegunak, eta benetan edukien baitan eta estadua benetan demokratizatzeko halako irudi garbiketarik eta aurpegizuriketarik ezean, benetan beste oinarri batzuk mahai gainean jar ditzakegunok. Eta polarizazio horretan iruditzen zait lurralde ereduak eta estaduaren konfigurazioak berak eta 78ko erregimenaren porrotak zeresna handia izango dutela, eta hor gure ustez soberanismoak izango du zer esana. Ostegunean, hots etzi aurkeztuko ditugu Nafarroako parlamentuan
Nafarroako kutxari buruzko edo Nafarroako kutxaren desagerpenari buruzko konklusioak. Gero bain lan itzela egin dugu, 54.000 dokumentuak begiratzen, informazio gehiago ere eskatu egin dugu eta ukatu egin zaigu. Argi geratzen dena gure ustez da Nafarroako kutxa desagertu egin zela eta desagertze horren responsabilitate bi daudela. Alde batetik gestioa, Enrique Goñiren kudeaketa txarra baino txarragoa, eta gero noski politikoen erresponsabilitatea. Enrique Goñi UPNkoek izendatu zuten, behin Nafarroako aurrezki kutxaren buru jarri zutenetik aurrera ez zuten inolako kontrolik egin eta hor gauza biak nahastu eta batu egiten dira. Kudeak eta txarra eta politikoen deskontrola. Ez zuten inolaz ere, inoiz ezer kontrolatu, Enrique Goñi aske utzi zuten berak nahi zuena egiteko eta hori hitz laburrez esan da, bi faktore horiek eraman zuten Nafarroako aurrezki kutxa amiltegira. Gaur egun ez dago Nafarroako kutxarik, zoritxarrez. Bai, pasaden astean abian jarri zen estatuko indarkeriak eragindako biktimen legearen tramitazioa. Hainbat txosten ari dira ateratzen tartean, azkenekoa Nafarroako Kontseiluak emana, eta nola baiteko beldurra sartu nahi dute, ia berriro Auzitegi Konstituzionalak bertan bera botatzeko modukoa izan daitekela. Guk eta EH Bildu gisa jarraitzen dugu pentsatzen, lege berria egiteko egin dugun aleginak nolabait, konstituzionalak aurretik ezarritako doktrina hori gainditzen saiatzeko alegin horrek eman duen emaitza, konsensu horren emaitza gai izango dela traba horiek gainditzeko, eta beraz, hemen alderdi batzuk, alderdi popularra, UPN eta alderdi sozialistaren asmoa bat eta bakarra da, eta da egiarako eskubidea bere horretan eta benetan ukatzea, eta benetan biktima horren aitortzarik ez egitea. Beraz, jokaldi politiko horren aurrean, guk uste dugu, laukoak, alegia, legea sinatu dugun eta adostu dugunok gure horretan mantendu behar dugula, eta ja berez, nahiko arina den eta nahiko deskafeinatua den lege hori bere horretan mantendu behar dugula. Ez dela, elitzateke ulertuko, azkenean konstituzionalak ezarritako doktrina hori gainditzeko egin dugun bide horretan, azkenean eskuinaren argumentuetan erortzea, eta oraindik ere gehiago arintzea eta edukiz ustutzea. Beraz, gure posizio argia da zentzu horretan, eta gu legea bere horretan mantentzearen alde gaude, azken batean biktima hauek orain arte inolako aitortzarik eta inolako reparaziorik izan ez dutenak, gutxienez, arrakala bat irikitzeko eta ate bat irikitzeko, oraindik ere, luze joko duen aitortza eta reparazio hori aitortzeari begira. Goazen gaurko elkarrizketarekin, ESK sindikatutik Iratxe Alvarez izango dugu, eta martxoaren 8an aldarrikatuko den edo izango den grebari buruz hitz egingo digu. Planto lelopean martxoaren 8an greba feminista bueltatu egingo da. Gaur ESK sindikatutik Iratxe Alvarez dugu, xehetasun guztiak emateko. Arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon zuei, eskerrik asko. Orduan tamalez berriro ospatu beharreko zerbait? Ospatu baino aldarrikatu beharreko zerbait dugu. Beti daukagu martxoaren 8an ja historikoki kalera ateatzen gara, baina egia da aurten berriz ere, pasadan urtean bezala, planto egingo dugula ez bakarrik kaleetan, baizik eta lantokietan ere, eta greba orokorra egitera deituta gaude langileak, emakume langileak.
Bai, azkenean hau gizarteko arazo sakon bat delako eta lor ezberdinetan. Bai, aurten pasadan urtean bezala, pasadan urtean 4 lan ildo egon ziren grebaren inguruan, zaintzak, lan eremua, baita ere ikasle gazteak, horre ondia zalantzak ikasleak gazteak diren edo, baina bueno, ikasle eta gazteak, eta kontsumo greba zen, eta aurten 4 ildo horiek mantentzen dira, baina gehitzen da ere emakume pentsionisten borroka eremu hori, ez? Nik uste dut aurten batez ere Euskal Herrian pentsionisten aldarrikapenak oso gogotsu zatea direla kalera eta indarra handia lortu dutela, eta emakume pentsionistak ere nahi zuten haiek greba honetan parte hartzea bere espazio propioarekin, beraz, 5 izango dira aurten lan ildo horiek, eta batez ere nahi izan duguna honetan izan da nolabait agerian utzi edo zentroan jarri zaintzak, eta zaintza izango da nolabait zentralitatea aurkiko duena greba honetan. Iaz ere mantalak ikusten ziren balkoietan eta horri erreferentzia eginez. Bai, batez ere zaintzarekin hor daukagun harremana eta emakumeok zaintzarekiko dugun lotura hori azpimarratzeko. Askotan zaintzak gure lana dira, lan arautu horret barruan dauden, baina egia da emakume gehienak guztiak ez esateagatik zaintza lanetaz arduratzen gara enplegutik kanpo, ez? Eta orduan hori azpimarratzea eta balorean jartzea zaintzaren garrantzia eta zaintza ulertuta ez bakarrik besteoi egiten diegun zaintza, baina baita ere gure zaintza eta merkatuen aurrean horre bizitza nolabait erdigunean jartzea eta zaintzaren balorea eta beharra jartzea erdian eta horren inguruan sorteraztea ere eztabaida eta hori. Bai, azkenean historikoki gizarteak sortutako rol baten parte delako hori. Bai, historikoki guri tokatu zaigun rola izan da, baina egia da, adibidez lan merkatuan ere emakumeak lan merkatura hurbildu garenean, horren parte izan garenean, hori badela nolabait nahiko berria, ez? Edo azken hamarkadetan gertatutakoa dela, egia da, emakumeak zaintza edo erreprodukzio lanetan aritu garela eta aritzen garela, ez? Eta baita ere lan merkatu hori nola egoten den sexuen araberako banaketa, ez? Eta banaketa horretan emakumeen lanak gehienak zaintzarekin lotutak nola balio gutxiago duten, bai balio ekonomikoa eta hori oso agerian da, baina baita ere balio soziala, ez? Azkenean oso estuki lotutak daude, ez? Zeini ematen diogu garrantzia eta zeini ez, ez? Eta zaintzarekin erlazioa dituzten lan guzti horiek guztiz despolarizatuta daude gizartean. Bai, esan bezala elementu asko daudelako sartutak, alde batetik hori erlazionatutako eginkizun batzuk dituela emakumezkoak, gero soldataren ezberdintasunak, ez? Bai, eta gero ere batzutan oinarritzen dute hori ez dakit, halako gaitasun biologiko espezifikoa izango baginu bezala, ez dakit, zu gaiotzen zara emakume eta derrepente jakin behar duzu fardelak aldatzen eta garbitzen, eta hori ikasten da, ez, emakume, edo asko badakigu hori egiten ikasi gulako, ez gara jaiotzen jabetasun horiekin, ez, garatzen ditugun jabetasunak dira, eta bai, soldatenan ikustut hori oso argi dagoela, eta zelan ere feminizatuak dauden hainbat sektorei balio gutxio ematen diogu, nahiz eta hor daukagu soldatarrak ala adibidez, nola orain adibidez okurritzen zait Gipuzkoan borrokan ari diren komisaldegi eta epaitegietako garbitzaileak,
ez nola haiei gutxiago ordaintzen diete, adibidez, errepideak garbitzen dituzten gizonezkoei baino, eta garbiketa egiten dute bai batak, bai besteak ere, ez batzutan ere, emakumea izateagatik eta sektore feminizatua izateagatik ja suposatzen da balio gutxiago daukala zure lana, ez? Dena den, iaz irudi erraldoiak oso jendetsuak utzi dituen greba honek, historikoak, uste duzu urte bat pasa ondoren zen eragina izan duela? Bueno, aurten planteatu izan dugunean greba eta sindikatuak pasan urtean bezala, ez? Gure lana bada lan esparruan eta enpleguan, ez? Araututa dagoen lan merkatu horretan greba posiblea egitea, hori izan da gure lana eta mugimendu feministaren esanetara gaude, hau da, gu ez gara protagonistak, sindikatuak greba honetan, lan esparrua beste lan esparru bat da, ez da besteak baino garrantzitsuagoa. Egia da, pasadan urteko greba ikusita, ez, bai egin zen balorazioa lehenengo bileretan izan zen, bai, oso jendetsua izan zen, arrakasta zenbakietan behintzat arrakastatsua izan zen, baina gero zer eragina izan zuen, ez? Eta zer erresa zen azkenean oso aldarrikapen orokorrak ziren eta beharrezkoak, baina egia da oso zabala zela, oso aldarrikapen orokorrak, eta gurik eskatzen ziguna greba berri hau planteatzeakoan zen, baina martxoaren 9an zerbait gertatu zen, oso erresa izan zen askorentzat, batez ere interpelazio zuzena egiten genien hoientzat, politikarientzat, administrazioarentzat, greba horri gehitzea. Eta ari gara zuei interpelatzen eta nahi zuek neurriak hartzea. Eta orduan bai, aurten pixkat buelta eman nahi izan zaio horri eta aldarrikapen zehatzagoak eta ez izatea horren erresa martxoaren 9an, esatean igreban egon nintzen, baina zuen responsabilitate politiko bat duzu eta horren aurrean erabakiak hartu behar dituzu, eta hori bai saiatu garela aurten pixka bat, gauza konkretuak eskatzen eta hori aldarrikapen bat taula aurkezten eta pixkat buelta bat ematen. Nik uste dut jendea ez zaiola horren arrotza egiten greba, eta esperantza daukagu berriz hori arrakastatsua izatea, eta egia da emakumeen greba bat planteatzea zaila dela, emakumeok gizartean daukagun papera ere ez dalako batere erresa, emakume askorentzat oso zaila da planto egitea, baina alduten neurrian, nik uste pasadan urtean bezala berriz egingo dutela. Pasaden urtekoarekin konparatuz ere, ordu zehatz batzuk mahai gaineratzen ziren, etenaldiak egiteko. Bai, pasadan urtean eta hori gero nik uste dut sindikatuen aldetik behintzat atera genuen ondorio bat izan zen, ez? Pasadan urtean Euskal Gehiengo Sindikalak planteatzen zuena zen, egia zen 24 orduko greba zela, baina hala ere lantokietan planteatzen genuena zen paroak egitea, 2 orduko paroak, goizez 2 ordukoak arratsaldez, batez ere mobilizazio handi horietan parte hartzeko aukera izateko emakumeak, baina nik uste dut, eta behin pasata ez, behintzat esekan alako hausnarketa hori egin dugu, ez zela oso efektiboa izan, batez ere emakumeak ditugun lanengatik, emakume asko jardunaldi murriztuak dituzte, zade baterako jantokietan lan egiten zuten emakumeentzat 11etan gelditzea, 11etan sartzen direna gehienak edo 12etan, eta azken finean greba orokor bat bezala planteatzen zen haietzat, edo garbitzaietzat, garbitzaien kasuan asko eta asko, garbitzaile gehienak lan egiten dute, 3-4 enpresa ezberdinentzako 2 ordu egun honetan hemen, beste 3 arratsaldean beste enpresa baterako ez dakit non, orduan egia da oso zaila izan zela hori kudeatzea, batez ere emakume langileentzat. Eta orduan aurten
birplanteatu genuen guzti hori, egia da, eta hori, behinta berriz esango dut, horrela delako eta horrela izan behar delako, mugimendu feministak erabaki zuela 24 orduko greba izatea baita ere enpleguan, eta guk mugimendu feministak esaten duena nolabait hartu dugu eta eraman dugu, eta hori izan da gure papera eta izango da gure papera. Egun horretan Euskal Herrian behintzat ez da egongo sindikatuen banderarik, egun horretan guztiok mugimendu feministaren leloekin aterako gara kalera, baita hainbat badaude feministatuta dauden hainbat sektore borrokan daudenak, eta egun horretan utziko dituzte bere zeinu guztiak, bere pankartak, eta aterako dira mugimendu feministarekin batera. Nik uste dut hori ere ematen diola mugimendu feministari bateratasun hori, eta baita ere nik uste dut greba honetan oso argi geratu dela emakumeok oso ezberdin eta lan egiten dugula, hori sarean eta elkarlanean, eta hori garrantzitsua da azpimarratzea. Bai, azkenean guztiei eragiten dien zerbait da bakarrik emakumea izateagatik. Hori da guk baloratu duguna, eta nik uste dut merezi duela, batez ere mugimendu feministan horrela lan egiten dugulako, eta adibidez sindikatuan, gero beste markuetan, beti gaudela pixkat bat bestearen kontra edo gure lehiekin, baina egia da mugimendu feministaren barruan gaudenean, danak gaudela objektibo oso argi batekin, eta horren alde, eta hori nik uste dut garrantzitsua dela, batez ere orokorrean beste hainbat markutan ez delako ematen. Orduan, 24 orduko greba eta kalera ateratzeko eguna? 24 orduko greba, gero bestetik ere 24 orduko greba baita ere ikusi da nolabaiteko beharra pasadan urtean Nafarroan adibidez zentralizatu zen dana Iruñan, eta aurten erabaki da hala eskatu dutelako bai auzoek baita herriek ere aukera ematea herrietan eta auzoetan hain lanketa propioa egiteko. Orduan goizaldekoa, goiza partean lan egingo da eta aldarrikapenak aterako dira auzoz eta herrietan, ja badaude gitarauak eginak eta bakoitzak begiratu behar du bere auzoan zer egingo den. Iruñan ere egongo dira ekintzak eta mobilizazioak, eta gero bai arratzaldean 7:00 Golemnetik aterako da manifestazio handia, eta horretara bai guztiak gaude deituta, baina bai saiatu garela aurten pixka bat dezentralizatzen eta autonomi gehiago emoten auzo eta herriei, badauketalako ere lan handia egiteko eta urte osoan zehar lan egiten dutelako feminismoaren alde eta pixkat ere haiek ateatzeko eta bueno. Pasaren urtean ere gizonezkoak ikusten ziren azkenean guztien lana delako honekin bukatzen. Bai, gu horretan eta azpimarratu izan dugu eta adibidez sindikatuetan hau aurten errezago izan da, bagitu zelako aurreko esperientzia genuelako, baina egia da oso argi utzi nahi izan dugula greba honetan subjektu politikoa emakumeok garela. Eta gizonen lana eta gizonen bete beharra nik uste dut oso lan potoloa dutela, bada greba hau gauzatzea eta ahalbideratzea. Bai lan zentroetan, baita ere gero kaletan. Eta eskatu zaiena da batez ere zaintza lanetaz arduratzea, eta adibidez auzo askotan, eta alde zaharrekoa naiz, eta alde zaharren antolatu dira eta zabalduko dituzte zaintzetarako gune komunitarioak, eta hor egongo dira emakumeak grebara eta mobilizazioetara juteko hainbat gizon zaintza lanetaz arduratzen. Nik uste dut hor beste pausu txiki bat baldin bada ere, beste pausu bat eman dela, eta eskatzen zaiena gizonei da hori arduratzea zorreta, eta oso argi ukitzea martxoaren 8 protagonismoa
emakumeak dutela. Orduan, arratzaldeko manifestara juten baldin badira edo, bueno, pues, atxekaldean jartzea, jakitea haien papera zein izan behar den, ez? Eta grebara lantokietan bakarrik emakumeak ditutak daude, eta haien bete beharra bada hori posiblea egitea emakumeak grebara edo mobilizazioetara ateatzea, zerbitzu minimoak dauden zentroetan haiek arduratzeaz zerbitzu minimoetaz. Beste eredu bat da, ez? Nik uste dut pasadan urtean zailtasun gehiago izan genituela hau azaltzerakoan, baina uste dut aurten oso argi dutela eta eztabaida guzti horiek gainditu ditugula, zorionez, eta badakitela zein den bere papera. Nola aurre ikusten duzue aurtengo greba edo eguna? Egia esan da, greba hau nahiko zaila da kudeatzea eta ez dakigu nik gogotsu nago eta uste dut badagoela giroa. Eta desde luego jendea ez badateatzen ikuste dut ateako dela, ez da izango arrazoiak ez daudelako. Nik uste dut 11 arrazoi ditugula greba honetarako, lan esparruan oso argiak dira, baina beste hainbatetan ere, eta nik uste dut hor, baina egia da, pixkat pasan urtean gertatu zen, greba nolabait isila dela, ez? De repente, egun horretan ateratzen emakume pilo bat, eta bi egun lehenago galdetzen zenuen eta inork ez zeukan argi, ez? Eta de repente hainbat emakume ateraziren kaleetara. Beraz nik uste dut aurten hori errepikatuko dela eta jendetsua izango dela. Agian lehen komentatu dudan deszentralizazio horrengatik, agian hiriburuetan ez da horren jendetsua izango, pasadan urtean bezala, baina nik uste dut argazkia aterazkero herri eta auzo izango dela greba egun potentea. Urtean zehar, greba ez, baina mobilizazio feminista gehiago egiten dira, eta adibidez asko mugiarazi egin duen gai batek da lamanadaren kasua. Bai, eta oraintxe bertan ere hor dagoen zerbait da, zer gertatuko den horrekin? Bai, egia da, azken urte hauetan, gai horren inguruan mobilizazio ugari egon direla. Nik uste dut Nafarroan eta batez ere Iruñan, batez ere oso gertu tokatu zitzaigulako, guri tokatu zitzaigun zoritzarrez, beste mugu batean ere egin direla gauzak, batez ere pixkat zentratuz ez hitz egiten bakarrik, niri arriskutsua iruditzen zait askotan kasu konkretu bat ateatzea. Nolabait invisibilizatzen dituelako beste kasuak eta garrantziak entzen dietelako, ez? Baina nik uste dut Iruñan egin dela oso lan potentea horren inguruan, oso irakurketa ezberdina egin da, batez ere sententziatea zenean, nik uste dut oso irakurketa punitibistak egin zirela, ez, urten inguruan eta bar, eta hemen beste buelta bat eman zaio, arazoa ez da zenbat urte edo zen nolako zigorra da, baizik eta zergaitik zigortzen dituzten, ez, hau bortxaketa bat da, ez da bortxaketa, ez guzti hori jarri da mahai gainean, eta nik uste dut oso irakurketa ezberdina egin dela, eta guztiz beharrezkoa den irakurketa, eta batez ere aprobetxatu dela gai hori, eta nik ulertzen dut interesa daukan gaia dela, baina komunikabideko batzutan eskaini edo eman diguzuen aukera horri buruz aprobetxatu dugu, horri buruz hitz egiteko bai, baina indarkeria sexistari buruz hitz egiteko, eta hori da garrantzitsuena, ulertzea indarkeria sexista estrukturala da, ez dela kasu isolatua, ez dela horre derrepente atea den gauza konkretua, baizik eta egunerokotasunean gertatzen diren gauzak, eta baita ere garapenean, esan dut, sententzia egia da, sententzia hauek, batzuk atea dira, edo erresoluzio judizial hauek, jendeak nolabait oso inpaktatua geratzen dela, baina ezin dugu iparra galdu.
halako sententziak egunero egoten dira ez Iruñeko auzitegian, Iruñekoan eta edozein herrietan, ez? Eta hori kontutan hartzea eta horri kritika egitea, ez? Justizia patriarkala dela hemen eta leku guztietan eta ere eraldatu behar dugula justizia hori eta justizia interpretatzeko modu horiek. Baina gutxienez, jendea mugitzeko eta erantzuteko... Bai, nik uste dut ala ere, Iruñan ja mobilizazio potentea zegoela indarkeria sexistaren inguruan eta batez ere jai esparruan ematen diren indarkeri hoien inguruan, emakumeen plataformak egindako lanari esker, baitari Gora Iruñak egindako lanari esker, haien protokoloa garatu zuten urte horietatik eta askoz lehenago, baina egia da horretan ja kontzientziazio lan handia egin dela eta nik uste dut hori nolabait fruituak eman dituela eta egia da oso kasu berezia eta potentea izan dela hau, baina nik uste dut hor ja generama hainbat urte mobilizazio potentekin, San Ferminetan eta bar, nik uste dut dela pixka bat izan dela guzti horren ondorioa, eta nik somatzen dut geldiezina dela hau, jendea gero eta kontzientziatuagoa dago, eta gero eta gutxiago ulertzen ditu halako jokabideak, eta lehen justifikatzen ziren hainbat portaerak orain ja ez dira justifikatzen eta ez dira onartzen. Bai, eta esan duzun bezala, protokoloak daude, gune informatiboak kokatzen dira, aplikazioak ere... Bai, hori nik uste dut horre Nafarroa nolabait lehentasuna izan duela horretan, nik uste dut Nafarroan daukagun mugimendu feminista batzutan ez dugula merezi duen bezala kontutan hartzen eta baloratzen, nik uste dut Nafarroko mugimendu feministak historikoki ez orain bakarrik izan dela oso mugimendu feminista potentea, oso anitza, hori nik uste dut garrantzitsua dela, oso talde ezberdinak daude Nafarroan lan egiten feminismoan, eta oso koordinazio ona dutela, eta nik uste dut oso aurreratutak daudela hainbat gaietan eta hau izan da eredua. Bai, anitza, esan duzun moduan, banderak alde batera utziko dira, protagonistak izango dira emakumezkoak. Bai, hori da, banderak alde batera utzita, sindikatuen partetik behintzat konpromesu hori hartu genuen, eta nik uste dut orokorrean batez ere, ez erabiltzeko emakumeona den borroka bat, esan nahi dut, guztiok gaude horretan, eta nik uste dut mugimendu feministak daukan ez dakit balorik handiena, baina niretzako sindikalista bezala gehien gustatzen zaidan gauzatariko bat da, eta da guztiak bitzen gaitula, eta ni errepresentatua sentitzen naiz mugimendu feministagatik eta ez dut esekaren bandera eraman behar, errepresentatzen gaituzte, ni ere feminista naiz eta mugimendu feminista horren parte sentitzen naiz, iratxe bezala, baina esekako ordezkaria bezala ere. Baina esekari bueltatuz, ekainean kongresua izango duzue. Bai, ekainaren 7 Noreretan izango dugu 5. kongresua, atzeratu behar izan dugu, sindikatuak esaten diogu, hauteskunde sindikalen epe trinkoa izan dugulako, berez izan behar izan zen azaroan, baina justo horre hauteskundi sindikaletan gaudenean, pixkat sindikatua gelditzen da eta hauteskundeak bakarrik daude, eta orduan atzeratu behar izan genuen eta ekainaren 7 daukagu kongresua bai. Bai, bueno, orduan urte mugitua, ez edo... Bai, urte oso mugitua eta, bueno, bai, batez ere hauteskunde sindikalak oso potenteak direlako sindikatu bentzat, horre, bueno, gure indar guztiak jartzen ditugu, eta egia da prozesu kongresualak eta badira ere nahiko bortitzak, niri gustatzen zaizkit batez ere erreflexiorako momentua edo unea uzten dizulako, eta nik uste dut oso berrazkoa dela ere, praktika garrantzitsua da eta sindikalgintza ekintza sindikala egin behar da, baina teorizatzeko ere
behar dugu gure esparrua eta nik uste dute kongresu garai hauek ematen digutela aukera hori eta nik gogotxo hartzen dut gainera aurten kongresu honetan nik uste dute gauza berriak aterako direla eta gaude gogotxu eta ja 7 heltzeko gogoekin, lehenengo martxoaren 8 heltzeko gogoekin, baina gero ja gure kongresuan jarriko ditugu indar guztiak. Orduan, martxoaren 8 eta esan duzun moduan, auzo eta herri eta hiri bakoitzak izango du bere egitaragua. Bai, nik uste dut ja laster atzo izan genuen asanblada orokorraren, azkenengo asanblada orokorra, guztiak gaude ja prest eta ja egun hauetan aterako da batez ere sare sozialen bidez auzo eta herri ezberdinetako egitarauak, baina nik ja ikusi ditut batzuk eta badaude herrietan ari dira ja gauzak mugitzen, bakoitzak antolatu du eguna bere moduan, leku gehienetan egongo dira herri baskariak, emakumeen herri baskariak, eta gero hori bai zazpian, 8 dela ja, gaueko 12etan, auzo eta herri guztietan ekintzaren bat egingo da, bai kalejirak edo kazeroladak edo gauza ezberdinak grebari hasiera emoteko eta goiz apartean orokorrean ikustu dut pikete informatiboak eta hainbat ekintza eta gero bai 12etan herri guztietan eta auzo guztietan edo gehienetan behintzat egongo da ekintza zentral bat, horre Nitzeko Iruñan adibidez izango da Gaztelu plazan. Pasan urtean, Sarasate pasailakoa txiki geratu zen, Gaztelu plaza betetzeko gai garen, eta arratzaldean esan bezala, 7etan, Golem zinemetatik, aterako da manifestazioa, egia da Iruñan zaila daukagula manifestazio erraldoiak antolatzeko ez daukagula kale espazio handirik ez, baina egia da pasan urtean desbordatu gintula batez ere arratzaldeko mobilizazioa, oso zaila izan zela Gaztelu plazatik ateatzea eta hori kontutan hartuta erabaki dugu Golemetik ateatzea. Ederki, ikusiko dugu, elkar. Mila esker. Hurrengora arte. Berdin. Horrela bukatuko dugu osteguna, bihar kontu gehiago, eskerrik asko hor egoteagatik.